eta hasita da momentuan orduan zalamila ibiltzen da. Urte gutxitan poz handia ematen du. Batez ere irabazi dutelako, baina batez ere borrokalariak direlako, eta lan itzela egiten dugulako. Hemen dugu 2008ko Aste Nagusiko pregoilaria. Iraia Iturregi, Atletiko Emakumezkoa eta Atleta Partikaria. Gutxitik gurekin ezaguna, aktorea, telebistan egin du lan, egin zuenan antzerkia betidanik eta gainera izan zen Aste Nagusiko pregoilaria. Orain Ibon Arezo, alcalde en funciones, a la entrega de la placa homenaje a Elvira Urquijo, si gusta que está aquí. ¿Estáis por ahí? Ibon Arezo le entrega la placa a Elvira Urquijo. Aietako zinegotziak Ibon Arezoak zate horrean izaneko bihotzatia, beste guztiok ere bai, konpartzakidea, jai bertzokekoak, beste guztiok gano. Bitartean ere, zatia jaztiko dugu.